Ez gara talde huts bat, Meditek e-racing team gara. Aurten gure berrikuntza handiena gure kudeaketa da. Benetako mikroete gisa jarduten dugu. Inplikatutako heziketa ziklo guztiak modu eraginkorrean koordinatzeko. Gure enpresaren oinarrizko zutabea gure balioak dira. 5 lanbide arloko familia, iraunkortasunaren, eraginkortasunaren eta taldelanaren inguruan batuta. Komunikazioa eta laneko osasun prebentiboa gure indarguneen artean txertatuz. Gure IGB bulego teknikoan fabrikazio aditiboaren alde egiten dugu. Ekoizpen kostuak eta denborak murrizten ditugu. Kalitate sailak segurtasuna bermatzen du, araudia zorrotz betez. Zorroztasun horrek egiaztapen teknikoetan 0 anomalia izatea bermatzen digu. Iraunkortasunak gidatzen ditu gure erabakiak. Gurpilen bujeak bezalako osagai periferikoak eta motorra naiz erreduktorea bezalako osagai kritikoak berrerabili ditugu. Balio sendoak, kudeaketa berritzailea eta eraginkortasun teknologikoa, mikroete gisa eta talde gisa Meditek e-racing team erronkan aurre egiteko prest dago. Maiatzaren 16an eta 17an zuen zain egongo gara Gasteizko erdigunean.